Euskarak etorkizun ona izan dezan nahi duzu? Abentura zalea zara? Zatoz Euskal Abenturara. 2007 edo 2008an sortu zinen, Lapurdi, Basenafarroa, Zuberoa edo diasporakoa bazara, 2009an sortuta ere izena eman alduzu. nola parte hartu? Izena eman 2024ko martxoaren 8 baino lehen. Eta bidali aurkezpen bideoa gehi proiektu bat. Ahaztezina izango da, ez zara damutuko. Informazio gehiago euskarabentura.eusen. Euskara Abentura Espedizioa 2024.